Ikusiko dugu orain nola jarri azpitituluak euskarazko bideo batean. Hemen orain idatzi behar izango dugu, lan pizka bat izango da, baina, noizean behin saiatu balda edo momentu batean komenigarria izan alda. Banago nire kanalean, sartu naiz nire kanalean, eta orduan egingo dudan izango da kudeatu bideoak. Agertzen den lehioan, lehen bezala, agertuko zaizkigu azpitituluak, eta horretan sekatuko du azpitituluak. Sekatuko dut edozein bideo, euskeraz dagoena, adibidez lehenengoa, ordenagailuko soinua partekatu, eta zuzen agertu zait bideoa. Batzuetan ez da agertzen zuzen, agertzen da aurretik agertzen zen lehioa. Aukeratzeko hizkuntza eta bar. Baina, hemen agertzen zaigu euskera bideoaren hizkuntza eta egingo duguna izango da editatu. Editatzen dugunean, hemen daukagu azpitituluak idazteko, idatzita baldin badaukagu aurretik, transkripzioa eginda aurretik, batean baldin badaukagu eginda ja, itxatxean dugu hemen. Baina joango gara egiten, poliki-poliki. Hemen dago zati bakoitza, zein momentutan hasiko den eta zein momentutan amaitu. Egiten dugun transkripzioaren zati bakoitza. Hasiko gara entzuten. Aurreko bideoetan komentatu dut Mitek funtzio berriak sartu dituela. Idatziko dut hor esan dudana, ez dakik gogoratuko dudan guztiz, baina, ikusten baduzue hemen hasi da 0tan noski, eta amaitu da 6 segundutan. Orduan, hortik hasiko naiz, jarriko dut hemen 0tik 6 segundutara, eta idatziko dut hor esan dudana. Aurreko bideoetan komentatu dut Mitek funtzio berriak sartu dituela. Ez dakit hori justu den esan dudana, baina, transkripzioa eginda badaukat aurretik, ez dut arazorik izango idazteko. Frogatuko dugu. Aurreko bideoetan komentatu dut Mitek funtzio berriak sartu dituela azkenik. Horraino ondo doa. Eta orain egingo dut bigarren zati bat. Sakatu gehi botoian eta sortuko dugu beste zatitxo bat idazteko. Berriro denbora hasten da 6:04 eta hasten da 6:04, kontrolatuko dugu zein momentutan amaitu, gero gehitzeko. Orduan frogatuko dugu azkenengo boladan. Eta ikusi dugu ja nola aurkeztu pantalla, eta ikusi dugu ja nola aurkeztu pantalla, 12 segundutara. Jarriko ditugu 12 segundu, eta ikusi dugu nola aurkeztu pantalla. 6 segundutik 12 segundutara. Hemen badaukazu linea de tiempo bat, gero jolasteko berarekin, txikitzeko, onditzeko edo luzatzeko, mugitzeko lekuz, baina hemen kontrolatzen baduzu ondo denbora, behar bada nahikoa izango da. Baina hemen baita ere kontrolatu aldugu eta pizka bat aldatu, non kokatu zati bakoitza. Utziko dugu zegoen moduan, eta berriro frogatuko dugu. Jango gara pizka bat atxerago, eta frogatuko. Bideoetan komentatu dut Mitek funtzio berriak sartu dituela azkenengo boladan. Eta ikusi dugu ja nola aurkeztu pantalla ikasle. Ikusi duzuenez, baitxaren bat falta zait, baina gutxi gora bera badoa moldatzen azpitituluak hitz egiten dudanarekin. Horrela jarraituko genuke zatika egiten bideo osoa egin arte. Noski, bideoa luzea baldin bada, kostata baitare. Eta noski, transkripzioa egiten badugu lehen aurretik Word batean, beti joan algara kopiatzen eta etxasten, arinago egiteko
eta ez egoteko hemen entzuten eta transkripzioa egiten batera. Hori asko gehiago kostatzen du. Bueno, metodo behar bada, hori, luzea momentu batean, baina aprobetxagarria izan daiteke. Gazteleraz automatikoki egiten duen ez noski, asko zobeto. Amaitxerakoan argitaratuko nuke, momentu honetan ez dut egingo, osoa egin ez dudalako, baina argitaratuko genuke, eta bideoa azpitituluekin agertuko zen YouTube. Gorde aldugu Ziriborroa gero beste momentu batean, beste egun batean jarraitzeko luzea baldin bada, baina orainik egingo duena izango da itxi, aztertu aldaketak, ez aldatzeko zegoen bideoa.